aurtengo maiatzaren lehena bertan daukagu, eta egia esan ez daukago gauza handirik ospatzeko. Benetan maiatzaren lehena egoera oso kezkagarrian badatorkigu, ikusta besterik ez dago, zein dan egoera ekonomiko eta soziala. Dagoeneko Hego Euskal Herrian 260.000 langabetu baditugu, eta lanean ari direnak ere gero eta prekariagoan ari dira lanean. Eta zer gertatzen da bitartean? Ba, murrizketak Madriletik, eskubideen urraketak, urtetako langileriaren borrokari esker lortutako eskubideen urraketa etengabeak. Eta horren aurrean, Urkullu eta Barcina Anderea Madrileko gobernuaren sukursal gisa ari dira jokatzen. Orduan, horren aurrean, ezin gara etzipenean geratu, ezin gara beraiek murgildu nahi gaituzten zulo beltzean murgildu, eta aurre egin behar dugu aldaketaren alde, lan egin behar dugu bai kalean, bai instituzioetan posible delako benetako alternatiba eraikitzeko. Eta horregaitik, maiatzaren lehenean eta berehala datorkigun maiatzaren 30ean kalera irten behar gara, Euskal Herritar guztiok gure eskubideak, gure eskubide laboral, sozialak defendatzera eta herri harresia eraikitzen hastera murrizketa eta eskubideen urraketa horiei aurre egin ahal izateko. Beraz, aurrera ekin gogor lanari, posible delako alternatiba eraikitzea bai kalean, bai gizartean eta instituzioetan guztiok elkarrekin elkarlanean.